Arratsaldeon edo Gabon, jada ez dakit ze ordutan gauden, baino hemen gaude aspaldiko partez txik-txak txula saioan euskeraz eta gaur dauzkate bi konbidatu, bat izan ziteken txik-txak eta bestia txula, ez dakit zein bat edo beste, baino biek daukate gaitasia mikrofonoaren aurrian jokaldiak egiteko eta txula zitalak botatzeko ere bai. Antxon eta Pakito, zer modu zaudete? Kaixo, atzaldeon ondo, zuek bai. Antxon, Bart nahiko lan eginda, Bueno, bai, partido luzie guztien eta ekinaldi luzetxu izan zen bai. Bai, zuentzako luziak eta guk etxetik ikusi genuen ontzat zer esanik ez, zeren azkenean errelojuari errepatu nion eta goizeko ordu bata ia oera joan orduko, baina bueno, nola esaten da, sarna con gusto no pica, o aldaba, zera, ez da... Mortifika, ez? Mortifika, eta horre hon ginen beste behin zintzo demonio lehen da bizi neskak ikusten, eta gero mutilak nesken aldetik anzan Euskotren Winter Series eta mutilak Master Series aurten ez dute buruz buru jokatzen ari, baina bai binakaka. Galtzak betelan, Antxon eta Pakito, Winter Series bukatu zan, eta hemen gaude berriz Bizkain Cup, Durango, Araba euskeraz, eta gero batek daki zer etorriko dan, baina begibistakoa da urte osoan badala jaialai, liga osoan. Bai, liga pixkanaka aurrera doa, ligako 5 txapelketa jada jokatu dira, hasiera izan zen urriak 6an edo Durangon, orduan Durangon izena izan zuen Durango Master Series, eta oraingoa du Ezkurdi Master Series. Mutilena pixka bat soporte zela, neskena aurreko urtean banaka jokatu zuten, neskek jokatu zuten Euskotren Winter Series izena duen hori, eta mutilek jokatu zuten aurreko 2 urtetan banakakua, eta aurten formatu aldatu dute, eta mutilek binakaidia jokatzen. Eta izena Ezkurdi Master Series, ez da? Izan zen lehenengua Durangon, gero bigarrena Pon, 3. Berritxun, orduako Gernikako neguko hasila zeon, haren nola iraundun 3 hilabete terdiolakon bat, 4. izan zen Gernikakoa, eta 5. Daniako Bizkain. Eta orain gaude, bete-betean, Durango neskak eta mutilak, eta Araba euskaraz neskak eta mutilak 6. eta 7. Eta gero etorriko da, atzetik datozenak, ez da? Antxon, ez dakit ikusi duken lehenguan Euskal Telebistan eta periodikotan ere bai, 22 pelotari remontistak patrozinadore edo enpresario baten bila, ez? Gurean berriz zeinek esan, guaindala 5-6 bat urte nola geunden ikusita, eta atope gabiltzat ez da puntan, eta beste modalidadetan berriz, hori, bai palan, bai erremontean, ezin aurrera egin, hori de, zeadek... Bai, nik ez dut gure partetik bintzet pozgarrixea da, egoeri asko hobetu da, nik ez dut ondinok hobetzeko margen desente daula, baina, bueno, ez gake jauko ez, egin dela 5-6 urte oso egoera txarri egin zen, esan onakorik ikusten, eta hor zentzuen postasun handi bat, ez da, bai, erremontien nik palan bertan ondinok txarra dauzela pentsetot, eta, bueno, Euskal Peloti dana da, baina bakoitzak beran aldetik jo behar izaten dago, eta momentu honetan gu ondo gauzela esan leike, baina bestiek sofritzen da ez. Sartuko gara Bizkain Cup eta atzoko partiduetaz, eta baino pixka gogoeta txiki bat, Pakito, Galarretan erremonteakin barrenetxe atarrak eta saiatu dira Gernikako eredua kopiatzen, indarrean jartzen, baina ez dute lortu jendea engantzatzia,
Ez da izan, askotan esan duguna hemen, ez da, Gernikakoak asmatu egin dute, teklan asmatu egin dute, eta duela 4 urte lehenengo neguko edizioan harritzen ginena astelen buruzuri batian, naiz eta izan Gernikan astelena berezia izan, eta bueno, tekla izan du da, eta orain ikusten ari gara ere Durangon ere astelenean direla partidak. Durango eta Gernika ez da hori. Baina, bueno, esan dugu, 5 txapelketa hauetan jokatu dira 37 partidu. 5 txapelketan, 37 partidu. Gehienak izan ziren Gernikan, horre 17 partidu, ez dakit horako zerbait izan zen, baina 5 hilebetean 37 partida izan du da. Eta 21 pelotari, gehiago ez dira sartu, 5 hilebeten 21 pelotari, eta gero pelotari batzutatik bestea alde desentere badago. Badaude pilotari, gehiena uste dut partido gehiena Leke izan duela. Leke, noski, iritsi delako finaleta. Hainbat finaleta iritsi da, eta Gernikan atea zaizka partidu gehiago, baina gero badaude batzuk, nahiko 20 horitatik partido nahiko gutxiekin, ezta? Lehenengo kanporaketan kalea jute baldin basea, ez da sumatzen, gero horrek rankineako dakarren egin. Begibistakoa da alde batetik sekulako arrakasta, sekulako aktibidadea, baina hori ez dela isladatzen pelotarien partiduen kopuruan. Behar bada, gaur egungo sistema hala da eta hala izango da besterik ezin delako. Hori beste episodio bat egin genezake horren gainean, baina bueno, gaur Pantxon Bizkain Cup jokatu da, orain dela 10 bat egun edo amaitu zuten, eta nik uste nun horre veteranoek oraindikan aginte makila ez zutela askatuko, utziko, baina paperean behintzat emaitza ikusita gazteek irabazi zuten. Beste kontua da kantxan zer gertatu zen, nola ikusi ukenik eukantxon? Bai, bueno, nik ez dut larregi jarraitzeko aukerarik izan, aurten gainera ez dugu finala zuzenien emon, baina, bueno, bai ikusi neban pizkate dokumentala emogena, eta, bueno, entzundeko baitzi, emote ban, veteranuek irabazteko bidien zoiezela edo, baina, ez dakite, López ekustot zestie apurtu bala edo, eta hortik, dan aldre besten azerakoela ez. Nik, txapelkati hasi aurretik, esan bihot, zalantzan dukezela, egixe da, esan da, egun teknikoki edo izenez, Piera eta López pareta nagusi kate euki algendu zela, baina nintzako handicap handi bat zan, 4 egun jarraitzen jokatu bibela. Amendik bidai bat egin de, eta bueno, horrek, nik ez dut txapelketie parekatze bala, alan da guzti be, mote ban finala nahiko erreztasunez edo erubela, baina azkenien, zestie apurtu dute medio, azkenien zoro nahi segirazi bela. Bai, kalzadoriarekin sartutako txapelketa izan da, egun gutxitan, horren beste partida, eta hori, azkenean, esfuerzo handia suposatu du pelotarientzako, denentzako, azkenean denek ibili dirako era berdinean. Nahi, ikusi nun lehen da biziko jokoa, Pakito eta Aize, irabazi zuten veteranoek, eta bigarrena zer dela eta Imanolek zesta apurtu, eta hor erabat gauzak aldatu egin ziren, deskonfiatu eta ezin gozatu, gozakaitz erabat, errebote ezin iritsi, nola zertan kerartu joken, Pakito? Nezat, kontutan hartuta, Antxonek esan dutxun baldintza horiek 4 egunetan jokatu behar zala. 4 egunetan bidaia eta guzti hori kontutan hartuta ere, baldintza handina izan zen sextua puskatu zala. Lehenengo jokua, aidian eraman zuten 15 eta 6. Bigarrenean ere irabazten hasi zian 2 utz, gero enpatatu zuten, eta orduntxe gertatu zen Imanolena, Imanolen sextuana. Eta horrekin pixka bat bueltatzen naiz aurreko batian hemen hitz egiten nola ondu ginean, nola azalduken sextua puntua neukitzia, ze garrantzia duen, eta beste behin
ikusi genuen ere Urreiztiri Gernikan ze gertatu zitzaion, sestua puskatu, eta beste sestu bat ez dakakenien puntu-puntuan prestatua, engantzatu, eta partidua joan zitzaien, lauta bat, hirugarren jokuan Goitia eta Lekerikan kontra uste dut zijoaztila, joan egin zitzaien, eta hor Danien ikusi izana, argita garbi, Imanolek ezin zula, beak gero esan zuen, ez zula uste hainbeste engantzatuko zionik, baina lastima izan zen, etziak baldintza berean ari. Gazteak, Pakito, segituko edo, Antxone, Bai. hori nola ikusten dekik, zesta apurtu, hori gertatzen da, noiz minka, eta zoritxarrez amorrazioa ematen da, baina, bueno, jokoaren parte da, eta erabiltzen diren zestaren gatikan, modune batian, usta puskatu, eta akabo. Eta, baina, zesta aproposa berriz ez eukitzia hori. A ber, nik pentsetot maila horretan, ez, azkenien profesionalak die, hortatik bizi diela esan leike, aurten jan liga bat, urte osoko liga bat daukezu, nik pestot akinde zer pasau leiken, bigarren zesta bat, ondo daukezun bat, bestozu puntu-puntuen eukiko igual, baina bigarren zesta barri bat, engantzau ez, bintzet, itxekotan pixkat eskapetotzun eukitxie, nik bestot ezinbesteko dela, baina, bueno, ez dakitze egoeretan juntzien, Ameriketara bidaia be tartien eguen, igual Imanolek ez eukin jaz ez da barririk zerretirau inbida, edo Ameriketara ez ba naiz ez da barri bat erun, ez dakit zeintzu dien baldintzak, baina hemen izen bazan, bai izango zan igual kritikatzeko arrazoi bat, ez, edo zesta barri bat eukitxie, edo pintzet ganorazko zesta bat badaz, holako gauzak gertatzen die. Pena handia izan zen, zeren sekulako espektazioa zegoen, frontoia mukuru, diaspora guztia, bertan pelotari oiak, denek goziaz partido on bat ikusteko, eta zer dara eta azkenian zapustu, gazteek irabazi zuten, baina Pakito esan egen bezala, ez egoera igualtxuan, orduan, irabazi izan bazuten lege honez, etza notizia ona izango zen, baina ematezun veteranuek irabazita, ara iruditu zitzaigun, etzala gauza ona izango. Hau da, naiz eta Imanol erretiruan, Erkiagak ere 38 urte, eta oraindikan aginte makilarekin egotea, ez dare zen seinale ona kirolarentzat. Ez, eta bueno, historiarako pasatzen dira, irabazle bezala besteak, eta gu gogoratuko gara sestuarena, eta baino paperetan gelditzen dira besteak. Eta merito guztiekin, beraiek irabazi egin dute, baldintzo hori gertatu zen, handicap hori, oztopo hori izan duzuten bestek, eta gogoratzen baduzue, ez dakit, aurreko urtean ere, Barandikak ere uste dut Daniel sestua puskatu egintzula uste dut. Eta jokatu zuen, ari zerkiagan sestu batekin. Eta arek, egokia izan zuen sestu haua, eta okerrezpanago, handik etorritak gero ere, Durangon, banakakua, hasieran behintzat, aritzen sestuakin aritzen. Eta, baina, ze aldea dagon, Barandikak alde hortatik suerte izan duzun, eta aritzen sestuakin ondo moldatu zen. Eta Imanol sestua bere azun, bigarrengu hori, baina etzan moldatu. Nik uste dut hori, hitz egiten duguna, ez da, lehen ere esan dugu, nun geunden eta nola gauden, zesta punta, telebistan ikusten da, hau, ni azkeneko Gernikako ikusita, jendea kalean da, esatea, Pakito posikek, zesta puntan nola zehon da, nola dagoen, eta, nik ez dut izan nahi kortapegoz bat, baina esaten du neurrin, neurrin. Ikusten dugu eta autoa, baina hor prekaridadea handia dago, eta prekaridadea bat da, hori sestua, gaur jokatzen dute Gernikako negukoa, gaur jokatu handik 2-3 astea, baina tarte hortan ensaiatu inbier da. Zuek egunero jokatzen zenutenian, ez zenuten ensaiatu berrik, egunero jokatzen zenuten, baina horiek ensaio batzuk sestuak, hor materialak asko sufritzen du ensaioen ere bai, eta
prekariedade handia dagota, Felix handiak galdetu joken elkarrizketan nola ikusten duke punta gaur egun, eta esan zen, ez da punta ondo egongo du, pelotaiak hortik bizi aldi denien, zanuan. Eta hori helburua guztiei gustatuko litzaiguken helburua da, baina oso urrutia, baina hoi baino lehenago esango nuke jode, gutxinez materialantzat beteko balukete, materialantzat, esan nahi du, sestuk eta hoientzat beteko baluke, gaizte erdi, txapo, baina ikusten da ezetz, ikusten da ezetz. Antxon, Bart, zemosko giroa eskurdin? Hasieran nahiko hotza, gainera partidu hasteko ez dakit 10 minutxo fantaziela nahiko utzik ikuste zan frontoi eta Inigo Aiestara negozan atzo, eta harritzute joan zen bisok, ostra. Gero egize da beie bete zala guztiz, eta goizen be erdize edo bete zala, baina nik aurreko urteetan jente gehiago egon da, eta nik espero neban jente gehiago ongo zala egizatin negozo. Neko hotza esaten dek Antxon, baina bueno, gero telebistatik begiratuta oso itxura duina. Bai, esatut zute, ez, hasieran ez ban emoten, o jentia oso berandu sartu zan, egize da igual zazpirek orduko itxo zala, 2 partido ziren, igual jentie pintxo batzuk edo jaten gelditzuko zala, eta geisha apura guala, baina bai, gero esatut zute, beie dana bete zan, tente jente asko ikuste zan, eta goizen be emote zan irudistan, ikuste zan erdialdien bastante jente guela. Materiala, 2 partidetan, batipat mutilenen partidan, iruditu zitzaidan oso egokia. Beste urteetan bizixamarra bezala, atzo, lortu zutela esango nuke zuek, Antxon batipat bertatikan beti beste perspektiba zeaua hobea hartzen da, ez telebistatikan baino, baina niri jokatzeko moduko pelotak iruditu zitzaidan. Bai, nik bestot pelotak. Imutilietan igual apur bat bajutxo hauek be onartuko nitxun, ze azkenien inderra ez be nahiko sobran dabiz atzuko pelotarizek adibidez, eta Durangoko frontoie bestutxo hau izen edan, abiadura geixe ikusten da, baina bueno, ezberdintasun hori be mototze ikustea, ez? Termiketi datoz, winter batetik fronto oso luze baten, joko estilo ezberdin bat ikusten da, eta Durangon barriz, abiadura hori geixe ikusten da, orduan, pelotazko egote horretan laguntzen dago, ez? Beste joko ikustizun bat ikusten da, eta beste modalidade bat ala emoten dago, ez? Orduan, alde hortatik, ene ban larregirik ikusi. Nesken partidan, lehenengo jokoa, erabat nagusi Elaia eta Eneritz Lizardi. Ematezun, aitaren batean jungo zara partida, eta zelako aldaketa bigarren jokoan epakito, enik esan. Izugarri lehenengo jokua, aidien 15-6 eraman zuten Elaia eta Eneritzek, eta bigarrengoan ematen zen, hau aidian jungo da, baina ez, aldaketa egontzan, Erikak ere aginte makila hartu zuen, eta gero Eneritz ere ordu arte pelotik galdu gabe zegoena, hasi zan pelota galtzen, konfiantza galdu zuen, Elaiai ere antzekoa gertatu zitzaion, eta bigarren jokoa 15-8 irabazi zuten Erika eta Fridak. Eta 3. jokoa, dena aidian, eta 3 bat irabazten hasi ziren, Elaia eta Eneritz. Baina, akaz batzuk, eta agur, joan zitzaien partidua. Begibistako da, Erika makina bat dala, ez? Berak jokatzeko estilua, akats guzti, atzera bota, zena dauka, pilotan sartzeko. Antxon, bea da gaur egun numero 1 esate baterako aurreko kuadroetan, edo nola ikusten degik hain ondo ezaute itxuken ezke horien artean? Bai, ni pentsetot neskarik fiabliena bera dala. Badakizu beran 80-90 partiduro emongo da bela, ze pelota asko sartzen dau, eta alkantze gehien bera dauke. Eta hortik ez da asko urtetan, ez da errematera asko joten, eta orduan galduteko asko itxeko aukera ben murriztu itzen die. Gero badaz,
beste aurrelari batzuk, Elaia bera adibidez, edo Elena beste bat aipatzearen, batzutan euren irregulartasunien euneko une, edo euneko eundamarra emon aldabena, eta beste batzutan euneko irurogei tamarra, eta irregular hauek izete horretan, eukui aldabela egun bat, obie, eta beste bat txar hauek, baina ni pestot diferentziak egiten marketan dabena bai dala erika, bat ez bet dauken errestasun horregaitxik peloti atzera botatzeko eta tantu edo milatzeko. Lehenengo jokoan Frida galtzaile ibili izan, gero hobeto eta hor nabaritu intzan markagailuan ere bai. Ni maite minutan nago bera daukan eskumako postura horrekin. Ze eskuma polita daukan Fridak. Bai, eskuma politxe dauke. Nik pestot atzo, lehen Pakito konda saldu da, baina nik apunte txiki bat ingo neuke. Lehenengo zeta hain erretzita gero, hanek Elaiai elkarrizketan galtu den. Zein bizue bigarren zetien, eta bardin jarraitzu erantzugan. Eta bigarren zetan bueltan saki eurek euken, eta pelote aldatu ben. Nik zuzenien komenta honean. Esan duzu bardin jarraitzu biozule, eta hitzu zunera pelote aldatu. Eneritz oso komodo ebilen pelotaia bizi batekin, Erika jokoz kanpola eta ze gainetik pasetako erretza haitxe ban, eta pelota barrizaz gero eziban gainetik pasau. Erika sartu zen jokuen, eta zeta galduen. Horrek detaiek be, nik ez dut merezi da bela aipatzi ez, eurek be, ikesin bida be, olakoak atxetatik. Bai, Pakito, deigarri egin zitzaidan goatzen naiz Antxonek nola komentatu zuen, ez? Errepente bigarren jokoa dala eta bi pelota motelagoa eta gero kendu ezinean, kentzen ibili ziren momento guztian. Beste aldetikan, ze erremate gutxi ere, Elaiak errematatzen badaki, Erikak ere bai, baina tematzen dira atzera eta atzera. Nik atzoko partiduekin, neska gutxi joko ikusten ditugu, bai zuzenian da bai telebistan, ez da, aspaldi ikusi gabe, eta sumatu nun progresio bat, Sumatu nun progresio bat, pelota lusatzeko eran, eta batipat Erikari erreboteatzekun, eskubileekin erreboteatzekun, netzat gora egin duen eskorrek, erreboteatzekun. Eta errebesakin ere bai. Eta esan, eskubileekin askatu egiten du erreboteatzeakun, eta bai egia da, erremate gutxiago, ez dela erremate askorik ikusi, hor Elena eta Elaia izaten dira gehienak errematazalea, bestea juten dira, zulora, badakiten nun dagon, zulua, eta ara sartzea, eta hortik, eta. Baina nik ikusi nuen atzo neskengan progresio bat, eta geota gehiago, beraiek ere urteak oelik gaztetxoak dira, atzo eneritz izango zen, denetan zaharrena, baina beste beraiek ere urtea betetzen, indar askorik gehiago ez dute hartuko, baina kriterio handiekin, indarra ez dakasunean beste arma batzuk erabiltzen dituzu, eta daukaten arma erikana argi dago, bai eskubilekin, bai errebesakin, atzeko zulora ezartzen du, eta erreboteatu ondo egiten du ere, ne ustez aurrian beda dago jaunda jabe. Gure maizu zana, Elizondo, Rafael, Pakito, ike ondo asko esautu duken, arek beti esate zigun, ahí están los billetes, atzeko zuluan, ahí están los billetes. Arek, etzakan buruan errematatzeko agindurik ematen baizik eta atzeko zulua botatzeko, ez dakit, garai hartako joko klasia izango zen behar bada, ez? Bueno, denetatik egongo zen. Bueno, Antxon, eta gero ja, Erika eta Frida finalean daude. Guain falta da, beste pareja bat finalerako, datorren hastian, ez da? Jokatuko dute Elena Arai, Iarte eta Maiaren kontra. Elena eta Arai sekulako pareja da, ez? Arai batipat, joder. Iazko txapeldunek di gainera, Elenak etxien jokatzen dau, nik bestot favorito eurek urtengo dira, baina bikote gogorra tapauko dabe aurrien. Iarte eta Maiak bikote handiko bikoti edie, eta, bueno, haber zein nagusitzen da. Hor, muga, guainikan urruti daukate Antxon eski horiek, progresioko bidea luzea? Ez da jakitxeik, ez? Ni pestot batzuk baietz, adibidez Maiak 15 urte dozteiz, dauguzan, ondiok
juvenile da, ondiok hasi mirau, inderra hartuko dau, ikesi gauza asko ikesi bitu. Beste batzuk igual mugatu hauek egon leik ez adinez aurrez doizelako, baina bueno, oso gaztie didana, be, sarrena zein izango da, eneritz maite izango da, güey, 22 urte, ez dauki ez geixa, orduan ba, bueno, progresio hori eukiko dabe, be bai, betik, segun zeman neska geixa datu zen da, zemat behartze hotzien, ba, horren araberako pentsetot izango dala. Hor agertzen ez diren artean, beko neskak badaude, noski egongo dira, atzetikan hor sartu nahian, ez da? Bai, badatoz, hain gaina aurreko asteburuen izenda emakumeen egunen alata berritzun urtero emakumeen txapelketa bat jokatzen da, 100 piku neskak hartu dabe parte, eta bai, badatoz gaztetxo hauek, badatorre Ander Bilbaun eta familiako beste neska bat, Joanek kadetietan mutiekin jokatzen da biena berritzun bertan, Argoitiatarretan beziara hortzin eta lehengo zine txikixau edo ondino, baina politxo jokatzen da, eta bai, Naparron eta bebadaz beste pare bat eta bai, neskak etorriko die, eta gero eta geixa ikusi telen eta, ba, Europe geixa motiboko die, geixa hasiko die, eta danen hartin bat hobi, ohiru, beti urtengo die. Seguro baietz. Lana ondo egiten ari direlako, begibistakoa da. Antxan, topaketa hortan berritxukun, ziren Euskal Herrikuk, hegoaldekuk zein iparraldekuk, Kataluniakuk ere bai, ez da? Bai, danetakuek konbidatu itxue, aldabenak etorten die, inkluso frantzitxipe aurten ez dakit, baina aurten baten Pamiersetik eta be etorri zen die. Progresioa ere etorriko dela, bai, noski ja urte batzu badaramate, jokua ja ulertzen ez dela jotzia ere bai, baina jartzia ere bai, eta progresio bat etorriko dela nik uste du nesken artean ere fisikoa. Beste neska batzuk, beste fisikoa esan edu garai hauak. Nesken artean gaur egun daudenak ez dira neska garaiak, maila ez da garaia, oso potentea da, baina beste kiroletan da etorri dian fisiko horiek, ez da? Nik uste ditu neskak eskubaloian da dabiltzana, beste metro 80 arrimatzen hasi dian neskak eta fisiko hori testapuntara etortzen danean nik uste dut horre zumatuko dela, Antxon, ez dakit igual galdera delikatu xamarra da, edo gaur egun kontu zibiliera da, baina kirol mundua IBF eta barren dituk, eta ezagutzen dek mundu hori oso ondo. Pakitok aipatzen ditu neska garai horiek, atleta horiek, beste kiroletara jotzen dute? Ez dakit, ni pestot orokortasun bat dela, ez? Ni pestot kirola eta jarduera fizikoe orokorrien ja eskoletatik hasitxe gero eta integrago daukegule gizartien, emakume gero eta geixa joten dabe kirola itxera, eta gero ja da bakoitzak bebai ze aukera daukezun, azkenien genetiki ez da aukeratzen, eta zuk aukeratuzun kirola da, inguruen ikusi osune, edo gertukuek praktikatzen dabena, edo, telebistan ikustuzune, eta adibidez berritxun, neska pilo bat dauzela, berritxuko neskak handixi hauek izetie, da suerte kontu, berritxun urtetema 1,80 m neska batek, egur zestara etorriko da, ze berritxun zestara jutie oso bide erreza da, gero hortik urten imi da, gero teknikoki egokizi izen biozu, baina horiak gero datorren lanketa bat dela pentsetot. Bueno, eta mutilen partida interesgarria, nik gozatu gustatu egin zitzaidan partida, politia, Aritz Arkiaga eta Atain lehen da biziko aldia eramanekin, espanago konfundituta, beste aldetikan... Ordezko egina zakak, ordezko bat egina zaukan. Baina plantillan edo esate baterako ez dut uste, ez guain sartu dute, ematen du berarekin kontatzen dutela, bere aitak ere azaldu zigun, beste aldetikan Ladutx eta Manzik 3 hilabete jokatu gabe. Txukun, Antxon? Ni pestot orokorrien partido gona izezala, ez? Ladutx eta Manzik ikusi gendun iesko guinterrien bikote oso zendu osatzen da bela, defensa handiko bikotie dizela, eta zentzu horretan Durango eurentzako frontoi oso egokixe da, ez? Nik ez dut partida meieran Manziri igual bai herri jakola,
partido falta hori, lesio batetik etorrela, eta 3 hilabetetan kantxan egon barik egula, baina bestela, nik besto partidu oso txukune jokatu dela, eta aurrien, nik besto Tatainek kriston partidu jokatu dela, etxako nigerri BPB barritasun hori, ez? Beran mailan partidu oso ona jokatu gala pentsetot, eta igual pixkat partiduen sartzieko estauakona erkia gaiz izan, ez? Lehenengo setien ez ban zulorik topatzen, galdu iben lehenengo zeta, baina gero bigarren zetetik aurrera ja bai, ez? Hasi zanien tantuek itxen, berabe konfizantzi hartuan, eta bigarren zeta zeratik aurrera jaun da jabi zetien. Eta partidu honetan be, nesketan moduen, lehenengo zeta Dadutxek eta Manzik irabazi hostien, bigarren zeta zeran pelotia aldatu ben, eta ertzaldu. Ze garrantzi teknikoa daukan pelotak aukeratzen jakitia ala ez, Pakito, Jode. Nik hor, pelota dela eta, sestuari buruz hitz egin dugu, sestuan garrantzitasuna, batzutan pelotana, pixka bat, orain deskubritzen nahi dianak, ez da, zesta punta, ez da, pelota, bai, borobila, badakite batzuk bizi jaua, motel hauak, berri jamota, bueno, zerbait, baina, galdera bat zuei dit, pelotari bezala, zuek, pelota aukeratzekoan, ze irizpide erabiltzen duzuen gehien bat, oreka hori topatzeko. Norberari konbeni zaiona, edo kontraioai konbeni ez zaiona. Nun aurkitzen da oreka hori? Ni pestot, bisek eukibidela kontuen, baina zein nagusitzen da eukibidea gehiago kontuen, ez? Adibidez, igual zuri pelota bizixe konbeniatzu, baina aurkarizei iztotze kalterik eitzen. Barritz, aurkarizei motelak etxako BPB konbeni eta zuri iztotzu kalterik eitzen, oreka hori bilatu bida, ez? Orokorrien, nik pentsetot, aurkarizei konbeniz jakon ateti hobila dela, zuri konbeni jatzune deitzi baino, jakin barik aurkarizei ze konbeni jakon. Kaso praktikoa erabiliz, Antxon, atzo adibidez, nun egon zan akatsa, Ladutx eta Manziren aldetikan, zer egin zuten oker atera zitzaiena? Atzoko kasue, nik ez da hainbeste zer komeni izan edo esan komeni, baizik eta kantxan zer eguen gertatzen eta zer gertatu izan gero. Nik pestot atzoko partiduen pelota bizitzaz jokatu edo motelaz jokatu, Manzik aritzi jokuek entzeko aukerak antzerako iziela, zeturagoko frontoien atzera entzeko ez dauke zelako zaitasunik, baina bai influentzia hau aldau, adibidez gorkak emoteban pelotaz hori Manziri harina heldu edo astiru helduko akono. Baina pelota bizitzaz irabazi ben lehenengo zeta. Ni pestot eurek intentzio horrekin atabela pelota barri bat, pelotie astiru hau etorteko esango gu, baina eurek urten ziren ritmotik. Eurek pelota bizitzaz ritmo handixen jokatzen egu esan, kantxa osu okupatzen eben bizen hartien, defensa ikeragarri batekin, eta ritmo hori apurtu zan, eta da pixatzuk ezazune Pakito, ez eurek ataben igual pentsetan pelota motela komeni jakuela, eta osan hori zen. Antxon, botilero lanetan egon baintz, zer aholkatuko zenien? Nik lehenengo zeta amaitzu zanien, nik izango not, hor bai izango notzela, bardin jarraitzu. Osa, aritzek ez ban lekurik topetan. Ladutx, Danien eguen, Manzi barrure oso ondo jute zan, eta aritzek ez ban tantorik amaitzera hortzen. Eneban ikusten motiborik peloti aldatzeko. Bardin jarraitzu, zeta zierie aldre bizazten bada, orduan erabakiko zu peloti aldatu edo ez. Baina, aurreko zeta irabazin, da gainera, 14 da bederatzi edo ustot guzela, azkenien aritzek eta 2 tanto ibezan, baina bestelan zeta nahiko eroso beru ben. Eneban arrazorik ikusten estrategia aldaketa ditzeko. Bitxia da, bai nola gauzak nola aldatu ziren. Neri gorka asko gustatu zitzaidan atzo. Ikusten dut partida bikaina egin zula, errebesagin aixe iristen da atzera, eta gero, erdibidean edo, bajonazo horiekin ere Durangon mina itzela iten da. Batipat pelota bizia direnean, errebotetikan pelota ondo ateratzen ez talako. Ez da natural ateratzen Antxon askotan, bat gehatu besti atera getio, eta hori pelotaria aurrelariaren zat gauza txarrena. Bai, bueno,
nik ez dakit ez dala natural urtetan, edo aurrelarizari irakurketa arazo izaten den askotan, ze, hori zu jakingo zu, erregizaz bajonazoa botatu zunien, behin pelotiek behatzi, amar, amaika kuadroen boti moten da benin, ez da bardin atzeko ormara pelotie igoten entzie, edo ja hausten entzie, eta gero indarra be sartu bida komponentien. Batzutan indar gizagoa zamotetuzu, beste batzutan ez, orduan nik personalmente bintzat ez dut holan sentidu Durangoko frontoien ez da nik natural urtetan pelotie, baina bai batzutan kostetatu irakurketa hori, ez? Azkenien gorkak hain joten dau gogor, eta askotan pentsetu zu, pelotie erretz helduko da, ez da helduko, eta zalantza itxen bozu segundo bat, zu pentsu baino gehi urteten bada, ja ez aheltza. Nik bi puntu desberdinduko nituzke. Adibidez, Manzik ez dauka ahalmena hori egiteko, ez diolako gogor jotzen. Baina atainek dakan posturakin hor 2-3 metro txapatikan gogora jotzen du nian, beste abiadura batetikin etortzen da nian, estrainuak egiteko, ja, kontu fisikoak askoz handiagoa dira. Claro, gu otzaileak ez ginenok ezin genuen egin ez eskapada eta ez harakorik ez pazan pelota oso bizia. Baina gogor seko emate joten horiek, orduan galtzak pelota estraño egiten hasten da eta lehen esan deten bezala aurkariarentzako komerik. Pakito, behin aritz bere onenean sartu zanean magia edo haze klasea dakan. Bai, eta lehen esan duguna, pelotak aukeratzen ere, maixua. Hortan ere maixua delako, pelotak aukeratzen ere, zenbaitetan, zergatik orain aldatu du, bueno, konbeni zaiolako pixka berotzen joan dadila pelota, eta bai, hasi zanean sartzen, tanto ikusgarrik egin zituen, eta jaunda jabe, ja, beste. Mantxi asko gustatu zitzaidan, zeren 3 hilabete jokatu gabe, eta 5 hilabete hauetan 2 partidu bakarrik jokatu ditu. Jokatu zituenak sailkatze fasean Gernikan, atzo oso txukun, Mantxi, asko kubritzen, Gorka, ez dut deskubrituko Gorkan potentziala eta indarra, eta oso enkantxatuta, Daniati dator, egunero jokatzen, da beak esan zuen, egunero jokatzen, da sumatu behar da hori, eta sumatu zen. Eta Aritz, ikusi genuen, lesiluan ondoren da kostata, baina Aritz bueltatu da, eta Aritz hor dago, eta Aritz dago finalean Durangon, eta Aritz dago finalean Araban ere, Gasteizen ere finalean dago. Osea, Aritz hor dago. Lesioak ezean, Antxon, nik tankera ematen diot, Aritz eukiko degula urte gutxi batzuk oraindik naiz eta 28 urte euki zeren daukan klasearekin, dakien bezala jokoa irakurtzen, lagunarekin bi sumatzen, hor. Nik ez dut, Aritzei gorputzek errespetetan bautze, ondinok urte bastante daukezela. Batez be, ez dutelako ikusten inor aurrela arisetan beragandik gertu dauenik, eta ez dut ikusten bez atzien inor, esatuzune, honek destakau itxen dau, eta Aritzen kontra jokatzen da benien, diferentziak markau alditzu. Ez da inor. Tristia da, baina nik ez dut hori dela realitatea, ez? Bai, bikote honak sortu zeinkez, baina Aritzek txarrenakin, sortu zeinken bikote honenai irabazteko almena dauke, eta hori nik ez dut 2 urteetan bintzet holan mantenduko ala. Bueno, horre betiko kontua askotan atera dugu gaia, Johan hor dago, urreiztire bai, baina oraindikan, hori, demostratzeke ez, oraindikan... Baina die aurrelari batzuk lehenen esketan ez dautena, oso irregularrak. Batez be urrezti, igual Johan ezen beste, baina Johan epe frontoi konkretu batzutan, eta partoi konkretu batzutan bitxenitzateko batzen daula oso ondo, oso mai altuen, baina gero benetan tai emon behar nien askotan kokiltzen dan, edo faltajako ninok. Zentzu horretan, Aritzen aurkari handixena gaur egun bestot barandika dala, eta barandikan joko estilue
dana dalako, berak ez da belako oparitzen ezer, fizikoki oso ondo dauelako, eta partidu luzetzian poderik horrekin, aritzei aurre itxi lortzen dau batzutan, edo bintzet aritzek utze itxina benin, bera egoten da hor, eta ikusegu azkenengo bi ligak berak irabazi ditu, bide horretan. Baina ez, bera oso aurrelari erasokorra dalako maila ikusgarri bat daukelako. Bera oso fiablie da, lehen nesketan erika baitzik ezautena ez, oso fiablie da, oso gitxi erregaleten dau, eta horrek askotan partidu irabazte duten da. Atzo ladutx ikusten ari nintzala lehenengo jokoa, eta esaten nun, gaur bersio onena ikusten ari gera. Eta bigarren jokoan, bera, eta besteak gora. Manzi oso teknikoa da, oso pelotari polita, baino aldi berean mugatua. Ez du minik egiten. Eta minik egiten ez denean, zea besten menden, iristen da momento bat, ezin dezula gehiago eman, eta azkenean aurkariek klase hori edo almen hori daukatenean gainditu egiten dutela. Eta azkenean atzo partidua orokorrean hartuta, 35-18 bukatuko zen. Set sistema alde batera utzi hor, begibistakoa da, ze superioridadea, zenbat gehiago izan ziren atzoko partidan. Eta bueno, datorren hastian, Pakito Olaran eta Zabala, Urreizti eta Lekerika. Bai. Urreizti eta Lekerika konpenetratuko dira. Bai, Urreizti Lekerika bikote, ez da bikote berria, beste txapelketan elkarrekin jokatu dute. Eta, bueno, aurreko urtean Urreiztin, behintzat ligan hasiera, aurtengoa baino indartsuago izan zen. Emaitzai buruz, behintzat, aurten emaitzak, baina finaletara eta iritsi da. Final aurdenetara, berritxun finalea iritsi izan, eta biletan, oan jokatzen ari dian bi txapelketetan, biletan dauka aukera irabazi eskeo finalea sartzeko. Da, Gasteizen del Riokin eta hemen Durangon Lekerikakin. Nik uste dut aukera ondila daukatela, Olaran eta Zabalaren aurka, baina nor daki, ikusi dugun Olaran, Gernikan ikusi genuen Olaran, eta Zabala ere oso txukun ikusi genuen Gernikan, gertatzen dena Zabalak noiztik ez du partidoi jokatu. Eta Lekerika gelditu gabe ari da jokatzen. Orduan, nik uste dut beraien alde egingo nukela. Zabalak Gasteizen jokatu ban, aritzekin aurreko astea. Hoi da, finalea dago, barkatu. Finalea irabazizun aritzekin. Baina nik partidu hortan Urreizti Lekeren alde egingo nuke. Jon? Izenez, nik ez dute Urreizti eta Leke favorito urtengo diela, eta frontoi beurentzako egokixe da, Durangokue, frontoi azkarra, esain handixe, baina, bueno, Olaran oso on bat ikusi dut Winterrien, egize da, Gernikeko frontoi eta Durangokuek ez daukela antzekotasun larregirik, eta bueno, partidu jokatu inbier izaten die, set sistemi esan duzuzuk, tanteue askotan ez dago hainbeste inporta, eta set bat irazten badabe, hirugarren seta bostera edo zeinek irazileik. Eta Araba euskeraz txapelketa barrun, Johan eta López, Urreizti eta Del Rio. Johan eta López zenbat aldiz ikusi dugu ja elkarrekin. Bai. Hombre, hor bai, izenez eta alez normalien bintzat eurek irazi biko leukie. Baina, bueno, Urreizti eta Del Rio bikote peligroso bat osatzen da bela pentsetot. Eta Gasteizen, eskapadako pelotak ikusi hoguz, eta bueno, olako baldintzetan lehen ezautena pizkat, ez? Johan zoratu leike. Johanek baduk ez olako txizpazo batzuk, eta Urreiztik eta Del Rio euren kartak ondo jokatzen muitxue, jentie pentsau baino aukera gehiagoki aldabez. Gasteizko pilotalekua eskapadaz jokatzen da oraindik garai batian exagerazioa zen. Nik beti entzuot leyenda hori, nik beti ukiot sensazio hori frontoi barik pelotak diela. Nik jokatu otenetan behintzet. Nik jokatu otan eskapadako
partidu desente, baina pelota kolako ezielako, eta pelota naturalekin, partido naturalak. Ez dakit, lehena ez dakit zelan zan. Nire sasoien bintzet, ni pestok gehisa zala pelota kontue, edo batzutan, neguen eta holan, aire girotu edo ipinitze gau bezu, han nintzen da benotza gaitxi, horrek eragiten da belako. Antxon, Imanol txapela batekin despeditu birko, Bueno, Winterrak kale intzun, bizkein kapere ies egin, oain araba euskeraz, ez zaizkio kartutxo asko gelditzen, Bueno, berak demostratuta daka bere karrera, baina, bueno, pixka bat Suposatzot, beran amaieri Zumaiko txapelketan baten izango dela, ez dakit Zumaizen despedida hori, ez dakit masters bat edo izango dela pentsatze dut, eta bueno, ez dakit ezer, baina etxaten bat beharritxuko Ameriketan gertatzien nahi bena, ber, ez da errepikauko eta barrido aritzekin txapelan borrokan ez da nibiliko. Bueno, Pakito ikusiko dugu, Zer gertatzen. Bai. Orain bete-betean gaude, bitxapelketa hauekin, falta diran finalerdik, eta bai neskenak, bai araban ere, araba euskarazen neskena falta da, ja badago bikote bate finalean, finalean daude Lur eta Oaia otaino, Lur Lejardi eta Oaia otaino, finalean daude, mutileak badaude Aritz eta Zabala, Jon Zabala, eta Durangon ere horrela daude. Eta, bueno, horiek tita batian, ja finala jokatuko dira. Horien finalak, eta gero etorriko dira, beste. Eta gero ere, gero sartuko gara udaberrin, esan dugu, ikaipatukena irakurri genula egunkari batean banakakua egongote da, nola aurten ez da Durangon egon, beste frontoien batian izangote da, da gero etorriko dira, lekeitiokuak, Donibane Loitzuneko All-Star, da hori guztik, eta baina horrez gain, aipatu nahi nuke, jokatu dela ere Azpeitin San Sebastian, Uztarrilean San Sebastian egunean jokatu zala, Muniti Barren nola jokatu zen Uztarrilean San Bizente jaietan, eta gero nola aurreko ostiralean uste du jokatu zutela Kabanila zen. Oan inbierdala Kabanila zen, haiek bai daukatela meritoa. Eta partidua punta-puntakua jokatu zena. Erkiaga, Baske, Urresti, Lekerika, horiek zirenan. Antxon, behar-beharrezkoa ez dakit hortaraino, baina txapelketa buruz-buruko, txapelketa sendo bat, nun jende gehiago sartzen dan, betikoak aparte beste batzuei aukera emanez? Ez dakit zein izendan arrazoia urten nesken txapelketakin batera Durangon ez jokatzeko, baina guztauko baten hori izeltia arrazoia, Hemen azkenien 4 pelotarik hartze ben parte bakarrik, 2 semifinal da final bat jokatze zan, eta niri guztauko baten txapelketa luziago bat ikusti, ez dakit igual 6-8 pelotari, 8 hobeto, 8 pelotari hartu, ez dakit 2 multzo behin, eta bintzet ligazka bat jokatu, ez da izela da nahi zen partidu bat eta kale edo, ikuste guzela aukerak eta pelotari zeke gutxi aukela lasaitasun hori, lehenko galtzen bat beste bizek irazizkero jarraitzu neike. Ez gatxa ikustot, 8 pelotari gehiago bako txapelketa bat antolatzi ez, gaur egun erabiltzen da bezan pelotariko burue ez da asko zandixaue, Winterra 16 pelotari jokatu dabe, 16 horretatik bakan batzuk Ameriketan daukeguz kristalesko frontoien, beste batzuk ontsetaniatik etorri barri, orduan, kostetate siniztie, 8 baino gehiago izango dinik. Gustauko baten bintzet, haber 8 aukeratu dituen, eta igazka estilora, edo bintzet. Bintzet txapelketei luzera bat emon, oso itxute da, final aurreko eta finala, edo final aurrena, final aurreko eta finala ikusten, eta hori da lehen pakito pizka esaten izan da. Txapelketa asko jokatzen dira, baina zema partido jokatzen dira. Eta jokatzen dienak be, irabaztean menpe gelditzen za. Partido eliminatoria 5 jokatzi bermatu aldotu ez, baina egul 5 partidotan gelditzen za. Irabazten bozu 15 puznik, baina, claro, 5 partido auto zuen, ez da ezer.
Antxon eta Pakito, txik-txak eta txula eskarrik asko zuen parte hartzeagatik eta urrengo batian jarraituko dugu aipatzen Durangoko emaitzak, Gasteizkoak eta lekeitio edo etorriko direnak urtean zehar. Eskarrik asko eta ondo segi, bezazu da. Barkatu, bersotxon bat edo bota gekeipa? Noski baietz. Nire zertatu, Jende guztia bukaeraren zai ertek eta nik zer gala eta despegida ematen. Ez da ematen, neakian bertsoa etxie paskatuko, zertxo baite kaskarren bada ere, prestonta ziok eta... Venga. Denboraldia doa, pixkanak aurrera, Durangon izan zuen ligak hasiera. Neska mutilak hortxe batzutan batera, itxuraz hobetu da puntan egoera. Zulo beltzean ginen gaur beste tankera. Zulo beltzean ginen gaur beste tankera. Bejondik ere Pakito. Baina hain bide luzea egiteko.